hemen mailetan eserita zaudeten guztiok jokatuko dituzue lau partida. Laugarren partida bukatzen denean puntu gehien dituzten amarrak gora igoko dira. Final handira, eta hori partida bakarrean jokatuko da 0 puntutik hasita. 1, 2, bat, bagoaz! Hau da, lehenengoa, errepidez, zein dago gertuen Bilbotik. Arrasate ondarra da Gasteiz, asko biltzen direnen badakite. Ara, zintu da. Nervioso neon, baina hasieratik nahiko aurren ikusi naiz eta gero sailkapenen lehenengo azaldu naiz lehenengo eliminatoria horitan eta gora igo gea baita lehenengo neon eta gero hemengoa bai izan daia ondo egin dut, baina suerteare bai, asko suerte. Ba, iraien hasi nintzen, lehen guzu batek gomendatu zian eta esan ziren ba, familien jokatzea ideia ona izango litzekela eta orduan hasi nintzen iraien. Bai. Nahiko ondo hasi nintzen, lehenengo astea inon aia irabazi non, hirugarren bukatu non, eta orduan pentsatu non, jo, hemen aukerak edukitzak dirazteko, eta hurrengo asteak etzien nahi honak izan, baina bai, egunero. Eso, oso urduri, no dik etorri zara zu? Eibartik. Eta zu zer modu zibile zara? Oso divertigarria izan da. Oso urduri nengoen, baina, bueno, divertigarria oso ondo pasatu dut, eta, bueno, hori da, garrantzitsuena. Ni parte hartzen duten taldekide askorekin komentatu izan dugu eta jo, jende azkenean sartzen da partida oso erraza dalako, egunean partidatxo bat ez da denbora gehiegi kentzen dizun gauza bat, baina euskaraz ari gara eta euskarak alako erakarpen indarra ukitzea naiz eta mobileko aplikazio bat jolas bat izan 50.000 partaide egoteak zerbait esan nahi dugu. Nik uste dut horrek eukida bentirakadak zerbait esan nahi dugu. Euskararekin ere ondo pasatzeko aukerak badauzkagula.